españoles. Franco ha muerto. 1975ko azaroaren 20an hil zen Francisco Franco. Harekin batera, belaunaldi oso baten bizitzan arrastoa utzi zuen ia 40 urteko diktadura luze eta iluna amaitu zen. Egun hartan jende askok bizi izan zituen sentimendu eta emozioak ulertzeko, Francoren diktadurapean bizitzea zer izan zen ulertu behar dugu. Zezango izunik 40 asko gehiago gabe 41 ja hasi zen janari falta. Kaleko jendiak orduan begosia ikusi zula. Basarrin sortzezan beti zeo zer. Baina kalian gosia. Eta gosia hundila gainean. Jateko igez, hoi igez, olio igez asko, azukurare gutxi, miseri baten. Baina gosearekin batera, beste zerbait zabaldu zen herrietan, beldurra. Garaia zuen bildurrana. Herrisa, jentia bildurtuta jeua, gente frankoki. Baki gerria lehengo gerria bukatuta, 39 ze materiotza, ze karzela. Dena bildurra zanda, dena pekatu bat zanda. Gerra amaitu zen, baina beldurra eta gosea ez ziren desagertu. Bizitza kontrolpean zegoen, eta isiltasuna bihurtu zen eguneroko arma. Kontrol ondisa zegoen, kontrol poliziako ikaragarria zen. Bilurra, bilurra nakan da nahi nik, gero. Porque nahi izan zerratxikan, nik nahi izan zurixia beltza gorrezian itzan. Ezin zen du nizketan egin ja. Gero eskolara, nik aintzane dako tale izena, da zema zarta dartu duten. Atxarekin ginela, nien joan zela kaletik, eta behak guri euskeraz, beti bezala ez, euskeraz, eta torri zan falangista bat, eta eman zion gure atxari masaileko bat lotxagarria. Hablelesen kristiano. Semei. Gauzoiek gertatu izan dira eta ikusi beharrekoa dira, Herria isilarazi zuten, baina ez zuten lortu nortasuna ezabatzea. Francoren eta bere erregimenaren aurka mugimendu sozialak sortzen hasi ziren, baita nazioartean ere. Plazaratzen hasita zeuan frankismoaren aurkaren movimentua plazaratu, jendeak ikusi movimentua zebala. Azpi movimentua ez da, movimiento sindikal alde batetik, langilegoarena, movimiento politikoa bestetik, abertzaletasuna, kantuak. Beti zeo zen bila, soziedadia aldatu inbergendu. Zatik ez genduen konforme genduken soziedadiakin. Frankismo, gure soziedadia zan, gu frankismo pean bizi izan gara. Nire gizona, ekan talar txiki bat. Talardian, ekan una txurrera badakizu zer da, zartu papelak eta kopiadora. Propagandai, oktabilak, pintadak. Han sindikatuan beste gauza asko ikuste zian da zera eta beti ondia huelgak, reunixuak. Bueno, Guardia Zibila gestez eran segiduan, jipak ikusten gendu zen. Eta orduan, altzan, kotxeren bat zera gurutzatu, oiuak hasi jasotzen, harri batzuk prestau eta bota. Frankismoaren azken urteetan, erregimenaren indarkeria ez zen desagertu, baina ustura hurbiltzegoen. Eta 1975ko azaroaren 20an, ia 40 urteko diktadura amaitu zen. Hilda! Guardixan nengoan garita batenan zerian Loiolan. Eta aldabeneko garita batekoak eta zer da, Franco hildala eta kriston poza. Zer orduan, Franco hiltzeko zain bizi guztia, ez? Gu txampainakin ospatu gendun Parisen, hil zanin. Eta zaben harta bat urte askokoa. Bai, egozan ja pasteta eta bero beste motiba eta zaben. Joder, es que ha tardado tanto el viejo en morirse que se ha jodido el vino, eso se. Francoren heriotzarekin, garai baten itxiera iritsi zen. Eta orain, dena egiteko zegoen. Franco eta gero zer? Franco eta gero zer, Nasaitxasuna, baina... Egin biharra. Así que... Zer zegoan itxeko? Dana.
Ahotsak.eu segitasmoan, frankismo garaiko 6.500 pasarte baino gehiago jaso ditugu, herriz-herri bildutako testigantzetan oinarrituta. Haien ahotsak dira gure historia, eta haiei esker ez dugu ahazten. Thank you.